agurtzana, laugarren urtez ere iritsi da udaberriko azoka hemen berrogeira, naiz eta udarak eguraldiarekin izan, ez? Egia esan eskertzeko da, ze ja laugarren urtea deu azoka ekin eta 3 urtetan indugu eurila eta hotza eta gaur, uda giro daukeu eta, ondo. Zenbat postu ditugu, nondik etorri dira? Postu gutxora da bera, 27 postu dauzkeu eta etorri die, batzuk berrobikok die, beste batzuk berrobizidian marrokiarrak ere badauzkeu hor bestaldean, kuskusia egin dute, marrokoko tea dukate, gozoak ere bai, eta gero jendea etorri Gipuzkoatik, Nafarroatik, Kantabriatik ere jendea etorri da, toki guztietako jendea. Ja, laugarren urtea, pixkanaka eriko da jende gehiago animatzen, postu gehiago sortzen? Bai, egia esan, postuak lortzeko baina ez dugu eduki arazorik, ez? Baina jendea pixkat, gero eta urte gehiago, eta hobeto eta gaina goldi hobekin, suposatzen dugu jende gehiago etorriko dela. Paritate handia dago postuen artean? Bai, hasi gozo gintzatikan, eztia, gero artisauak, larrua lantzen dutenak, zeramikagileak, txorikaiolak, hemen fofutxak edo ditzen dien hauek, denetio da, bai. Herritarrak gustora hartzen duten azoka da? Egia esan, oten di pixkate, urduri bat gaztetxoenak, beraiek postua jartzen dute, orduan nola antolatu eta bat eta beste, eta gero herritarrak gogotxu, ze azkenean, gauza berezi bada, urtean behin egiten dana, eta orduan, gastatzeko gogoare okitze du, diru pixka gastatzeko gogoa.